urriak bat, barikua, oso goiz atsegine, eta atzo itzitako perretxikoak, boletusak, ize bere horretan dauz, ez da aldaketarik. Nire eta eskorra guana ez hori izte ari daukenez. Ni benetan ez dakit asko azten diezan, gero azkenien koko egiten jakie, edo barajan, bai, egun bat edo itzi, baina ondo da biztie, baina ez dugu zitziko, bengoan. Hemen ikusten da, lehen esan dudana. Atzo itzi, janda dau, ez da segasi, hori bere ez da ezer hasi, eta hori beste hori, ez da ezer hasi. Eta hortxe aurrean beste bat. Eta hemen beste adibide bat. Atzo apurotik itxi hogan dagoen zen, baina atzo holan egon zen. Baliteke ur kontu izatie, eta oso umel dauenien, apuretaztie, baina normalien oso gitxi azten die segun batetik bestera. Nire esperientzia bentzatu izan. Beste bat hemen, ingoan aretxan, izango da, aretxan hartzen dudan lehenengo urten. Dira, bintze datozen, orduan. Hemen beste batzuk, ikusten da, movimentua hasi dala. Arrusulak badauz, apurbe batzuk, ikusten da baita manita batzu urubeltzen eta agertzen dizela, baina honio ez dugu ondo jo. Eta batez be, emoten dugu aretzan ez duguela, ze honek, zen baten, bai, aretza edo gaztain arbolen artien dauz, ez da egin. Urkizetan be, atroboa, bere horretan. Ez dago aldaketarik. Eta hausia da maitza, txikitsuek, eta txarna da atzetik ezala ikusten. Behar bada, euri falta batatik izango da. Baina argi dagoena da, ondinokarren aretxan eta ez dagoela ondo jo. Orduan, eurize badakarra domegarako, hortik aurrera ikusiko. Venga, agurtu ondo izan.